Kaixo eta ongi etorri jakidunera. Gaurko bideoan, selektibitateko integralaren blokea birpasatuko dugu. Hain zuzen ere, integrala razionala egingo dugu. lau ohiko deialdiaren A4 ariketa egingo dugu. Bi integrala razional hauek egin behar ditugu. A apartatuan goiko maila handiagoa denez, hau da, zenbakitzailearen maila handiagoa denez, lehenengo eta behin zatitu behar dugu. Ordenatuko dugu, hemen utziko dugu pizkatxo lekutxo bat, berbi ez dagoelako. Eta hemen, iza kokatu behar dugu, iza bider, iza berbi, iza beriru delako, eta gogoratu kenketa egingo dugu, orduan aldatuko dugu signoa. Bi iza berbi, minus bi iza berbi, eta gehi iza, minus iza kokatu behar dugu. Ondo egiten badugu, hauek joango dira beti. Minus bi iza berbi, minus lau iza, eta gehi bi. Orain, minus bi iza berbi, plus bi iza berbi, kenketa egiteko, minus lau iza plus lau iza kokatu behar dugu, eta minus bi plus bi kokatu behar dugu. Hemen, guztiak joaten dira, hau izan ezik, ondarra izango da. Orain, ondarraren teorema labiliko dugu. Zatidura kokatu behar dugu alde batetik, eta beste aldetik, ondarra zatitzailea. Iza berbi, gehi bi iza, gehi bat deiza. Hau egiteko, polinomio izan da, iza berbi zati bi eta minus bi iza izango da. Hau egiteko, arrazionala izan da, faktore hauek atera behar ditugu, baina hau idaztea, edo nabarmen identitateagatik, hau idaztea, berdina da. Orduan dauzkagu soluzio anitza den bat. Ezta, iza gehi bat berbi. Hau kokatu behar dugu, hau egingo dugu ja, iza berbi ken bi iza, eta hemen kokatu behar dugu, behitu, lau, aterako dugu. Eta hemen hau, horrela, bat zati hau kokatu baino, egingo dugu goikoa, eta goikoa minus bi, ber minus bi izango da. Hau egiteko, bere deribatua bat delako, egin aldugu zuzenean, n-gehi bat, zati n-gehi bat. Eta geratuko da orduan, iza berbi minus bi iza, gehi lau, iza gehi bat, ber minus bat, zati minus bat, gehi ka. Gero hau, jarri aldugu beto. Iza berbi ken bi iza, eta hau pasatuko da berantz, minus lau, x gehi bat, gehi ka. Eta hau izango da, haren integralaren soluzioa. Orain, hau egiteko, lehenengo urratsa eginda dago, goiko maila, zenbakitzailearen maila, txikiagoa da. Orduan zuzenean, aldatu aldugu hau, bere soluzioekin, banatzeko. Soluzioak hemen aterako ditugu, minus bat, bi aldiz. Kontuz, soluzioa anitza denez, hau banatzen da horrela. Soluzioa ber bat, gehi, soluzioa berbi. Hiru aldiz badago, bestea izango da, c, iza gehi bi, beriru, baina bakarri bigarren mailako polinomioa denez, bi soluzio dauzkagu. Orain A eta B kalkulatu behar ditugu. Horretarako berriro egingo dugu MKT, ezta? Laburtu dugu hau polinomio batera, x gehi bat berbi, zatiketa batera, parkatu, adoz, eta izango da, A, hemen ze falta da, iza gehi bat, Orduan, A bider iza gehi bat. Hemen ze falta da, hau izateko, ezerez, orduan gehi B. Hau, garatzen badugu, dauzkagu, A iza, gehi A, gehi B, zatia. Eta hemen kokatu dugu berdin bat, orduan,
Hau eta hau berdinak izan behar direla. Orduan, bi keniru iza, eta orain, identifikatuko dugu terminoak. A iza izan behar da minus iru. Orduan A berdin minus iru. Eta ja dakigu A. Eta gero A gehi B izan behar da bi. A minus iru denez, B izango da bost. Orain, aldatu aldugu hau. Orduan, minus iru iza gehi bat, eta bost iza gehi bat, berdi de iza. Hau, zuzenean minus iru kanpora atera aldugu, eta zuzenean izango da nepertarra goian B-aren izendatzailearen deribatua daukagulako. Bat da. Orduan, minus iru nepertarra iza gehi bat. Eta amaitzeko, hau, hemen egin dugu. Baina, lau izan beharrean, izango da bost. Ze kokatu behar dugu? Berdina, minus bost, iza gehi bat, gehi ka. Eta hau izango da, soluzioa. Hau izan da dena, mila esker ikusteagatik eta gogoratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.